Iepa ikasleo, kogoratu DBH bigarren mailan gaudela lehenengo unitatean zorionan neurrian da ona. Aurreko bideoan batuketa, kenketa, biderketak eta zatiketak azaldu ziran, kasu honetan, honetan azalduko duguna izango da, zelan egiten diren eraikitak, baina honetanak nahasian agertzen direnean. Helburua bardina da, hemen dugun hirugarren adierazlea. Guazen. Orokorrean hemen daude, laburbilduta lehentasun arauak, hau dana, pasan urtean landu zan, hortaz, komeni da birpasatzea. Lehentasun arauetan zer da landu genuena? Bueno, orokorrean, eragita baten aurrean, pausu batzuk jarraitu behar dire. Lehenengoa, eragita kate hori, eskretik eskuinera egiten dela. Edo hemen egingo dugun moduan, goitik eta bera. Baina, orden bat jarraitu behar dela. Gero, lau gauza egiten dira, eta lau gauza horiek ordenean egin behar dira. Lehenengo egiten dira berreketak. Hau da, eragita honetan berreketaren bat badago, lehenengo berreketa hori jarriko du. Berreketaren emaitza jarriko du. Gero, eragita horretan, parentesiak askatuko dira. Hau da, parentesi bat agertzen danean, parentesi horren barruan dagoen eragita egingo da. Eta eragita horretan, lehentasun arauak aplikatu behar izango dira. Hori egitean, biderketak eta zatiketak egingo dira. Eta bukatzeko, azkenengo pausu modura, batuketak eta ginketak egingo dira. Hemen, kontuz. Hau, desegokia da. Bi zeinu ezin dira bata bestaren alboan agertu. Beti jarri beharko dugu, behar bada, parentesia. Hemen, adibidez, bosken bi bider minus bost egin nahi badugu, nahi eta nahi eskoa da, parentesi bat jartzea, minus bost horren inguruan. Eta hemen bai esaten dugula, bostken bi bider minus bost. Orduan, kontuz. Izan ere, lehentasun arauak apurtzeko, aukera bakarra, parentesiak erabiltzea. Guazen adibidetara. Lehenengo adibidea. Minus iru bider lau, gehi iru bider, parentesi hartzean, bost ken iru, gehi bost. Lehenengo eta behin, berreketak. Berreketanen bat agertzen da? Ez. Hortaz, pauso hori egin da. Bigarrena, parentesiak. Hemen parentesi bat agertzen da. Gorriz markatuta dagoena. Parentesi horren barruan dagoen eragita egin behar da. Bosken iru, bi. Hortaz, hemen bi jarriko du. Eta posible bada, parentesi hori kendu egingo. Kasu honetan, ez da banez negatiborik agertzen, kendu egingo da. Eta geratuko zaigu, minus iru bider lau, gehi iru bider bi, gehi bost. Parentesiak agertzen dira? Ez. Hurrengo bausura, biderketak eta zatiketak. Hemen, iru bider bi horretan biderketa bat agertzen da, eta hemen beste bat, minus iru bider lau. Hortaz, biderketa horiek egingo dira. Minus iru bider lau hori, minus 12 izango da, eta plus iru bider bi hori, plus 6. Hortaz, eukiko duguna izango da, minus 12 gehi 6, gehi bost. Hor, batuketak eta kenketa bakarrik agertzen dira. Hortaz, hirugarren pausutik, laugarren eragoaz. Eta batuketak eta kenketak egingo dira. Minus 12 gehi 6, gehi bost. Kasu honetan, zatika egingo dugu. Minus 12 gehi 6, gogoratu. Kasu honetan, ikur desberdinak, handienaren ikurra, minus izango da maitza, eta diferentzia, 6. Minus 6. Orain, minus 6, gehi bost. Barri hori, minus 6, gehi bost. Ikur desberdinak, handienaren ikurra, minus, eta diferentzia, bat. Minus bat emaitza. Hemen azalpena gehitu dugu, izatez, egin beharreko hau izango zen. Bigarren adibidea. Eta hemen, zuzena inongo gara, ona. Hemen dugu adibidea. Lehenengo eta behin berreketak. Ez daude. Bigarren pausura guaz. Parentesiak. Hemen bi parentesiak hartzen dira, hau, eta beste hau. Hemen, barruan ez dago eragitarik, hortaz ez dugu ezer egiten. Parentesi hau beharrezkoa da, aurrean biderketa bat dagoelako. Hortaz, ona jongo gara. Eta zazpiken bi biderriru ken bi egingo dugu lehenengo. Zazpiken bi biderriru, izango da lehenengo biderketak, 6, minus 6, kasunetan, minus 6 ken bi, gehi zazpi. Zazpi ken 6, bat, ken bi, minus bat. Eta hau dana, minus bat izango da.
eta behan kopiatzen dugu bardin. Aldaketa bakarra da, parentesi hau jarri beharrean, minus bat jarriko dugula. Eta barri hori minus bat honetan, parentesia beharrezkoa da, aurrean, biderketa bat dagoelako. Lehenengo pausua eginda, berketak eginda, bigarren pausua eginda, parentesia kaskatuta, orain, tokatzen zaiguna izango da, biderketak eta zatiketak egitea. Kasu honetan bi biderketa daude. Hemen bat, eta hemen beste. Hortaz, minus iru bider minus lau egingo dugu, minus bider minus plus, iru bider lau, amabi. Plus amabi. Jarriko dugu hemen. Eta hemen, plus bi bider minus bat, plus bider minus minus, bi bider bat, bi. Hortaz, kopiatuko dugu bardina, baina, minus iru bider lau jarri beharrean amabi, eta bi bider minus bat jarri beharrean minus bi. Orain, falta zaiguna izango da azken pausua, batuketak eta kenketak. Plus amabi ken bi, amar, gehi bi, amabi. Gogoratu, lehentasun maila bardinean gaudenean, esateraterako, hemen, behin aurreko hirurak eginda, laugarren puntu honetan, laugarren pausu honetan bagaude, posibile dela, nahi dugun ordena erabiltzea. Hau da, hau daukagunean, plus amabi ken bi gehi bi, erabili dugu nahi dugun ordena. Hori bai, zenbaki bakoitzaren zeinua errespetatu behar da. Amabiaren zeinua edo motxila plus da. Eta beti uki behar da hau, plus hori aurrean. Modu bardinean, bi hau. Bi honen zeinua minus da, negatiboa da. Eta bi honen aurrean beti joan behar da, negatibo hori. Hori errespetatzen bat dugu, aukera daude, hau eraldatzeko. Aukera bat izan daiteke, plus amabi, gehi bi amalau, ken bi amabi egitea. Edota, plus bi, ken bi 0, gehi amabi, amabi. Ezin dana egin da, plus bi, ken amabi egitea. Ken hau, birena dalako. Hortaz, aldaketak posible bai, baina zenbaki bakoitzaren zeinuak errespetatzen baditu. Hirugarren adibidea. Kasu honetan ere, bera joko dugu. Hemen dago. Lehenengo eta behin berreketak. Barri hori, ez daude. Parentesiak, hemen parentesi bat dago. 6 gehi lau, ken amasei. 6 gehi lau, ken amasei. 6 gehi lau, amar, ken amasei, ken 6. Eta hemengo parentesi honetan, lehenengo bi bider bi egin behar da, lau, lauken lau 0, gehi bost, bost. Hortaz, lehenengo pausua, eginda, bigarren pausua, eginda, hirugarrena, biderketak eta zatiketak. Kasu honetan, bi biderketa daude. Hemen bat, eta hemen beste bat. Hemen barri hori, minus bider minus, plus 6 bider iru, 18. Biderketa honen emaitza, plus 18. Eta hemen, plus bi bider, plus bost, plus bider plus, bost bider bi, 10. Zer geratzen zaigu, lagora pausua, batuketak eta kenketak. 18 gehi 10, eta 8, zuzenean. Eta laugarren adibidea, hau, luzeagoa da, izan ere hemen, agertzen da, parentesi baten barruan beste parentesi bat. Prozedura bardina da. Lehenengo, parentesiaren barruko parentesia egingo. Hemen, bost gehi bi bider iru. Bi bider iru lehenengo, biderketa dalako, 6 gehi bost, 11. Horta izango da, bost bider sortzi gehi 11. Lehenengo hemen, biderketak, bost bider sortzi berrogei, gehi 11, berrogeita 11. Hortaz, parentesi potolo honen barruko emaitza, berrogeita 11 izango da. Hortaz, bardin kopiatzen dugu, baina, parentesia jarri beharrean, berrogeita 11 jarriz. Behin, bigarren pausu hori eginda, hirugarrena, biderketak eta zatiketak. Hona gartzen dira hemen biderketak eta zatiketak, hemen zatiketa bat, eta hemen biderketa bat. Barri hori, 6 zati bi bider iru egiteko, lehentasun maila bardinean gaudenez, aukera desberdinak daude. Beatiei, errespetu behar ditugu, zenbaki bakoitzaren zeinuak. Kasu honetan, errezena zer da, 6 zati bi iru, bider iru, bederatzi egitea. Beste aukera bat izango zen, 6
bider hiru 18 zati bi egitea. Bederatzi baita ere. Behin biderketa eta zatita horiek egin da, geratuko zaigu, batuketa da eta kenketa hau. Hemen, aukerak barriro ere. 5 ken bederatzi, handiran ikurra, minus, diferentzia, lau, minus lau, ken zazpi, minus minus, minus lau eta zazpi, amaika, minus amaika, eta gero, gehi berroeta amaika, minus eta plus, handiran ikurra plus, amaika eta berroeta amaikaren arteko diferentzia, berrogei. Agian hori izango da, bide zailena. Errezena zein izango litzateke? Hemen, zenbaki altu dugunez, plus berroeta amaika hori hartzea, eta besteak kentzea. Adibidez, plus berroeta amaika, gehi 5, plus berroeta hamasei. Ken zazpi, berroeta bederatzi, ken bederatzi, berrogei. Aukera desberdina.